Asmatu, frutak. Fruta baten itzala agertuko da zuek esan behar zein fruta den. Goazen ba! Hau da lehenengo fruta, baina zein da? Nahi baduzu, gelditu bideoa da pentsatu lasai-lasai. Ba, madaria edo udarea? Nola deitzen diozuzuk? Ara hemen beste fruta, edo bi fruta. Binaka jaiotzen da. Zein da? Gorri-gorriak dira gereziak. Ze fruta izan daiteke? Ba, platanoa edo banana. Ze fruta da hau? Pistatxo bat emango dizuet. Kanpotik hazi txiki-txikiak ditu. Zein da? Marrubia. Ara, da fruta honek? Ilea dauka. Ez ba, ez da ilea. Hostoak dira. Anana da. Ara hemen beste fruta. Ze fruta izan daiteke? Sagarra. Ara, hau bai fruta borobil-borobila. Baina zein da? Pistatxo bat emango dizuet. Bere izena kolore batena da. Laranja. Ze fruta da? Hau ez da fruta bakarra. Fruta asko dira elkartutak, da hau da bere hostoa. Mahatsak. Azkena ba? Ze fruta izan daiteke? Limoia. Beno ba, hauek izan dira, jolas txiki honen frutak. Gustatu al zaizue? Ba, beste bat prestatu dugu, pixka zailagoa. Animatu da segi jolastera. Hurrengor arte, agur!